Eta mobilak inik uste dut bat, txaldua volumena jetxi eta hori dana, eta... Bueno, arratzaldeon, eskerrik asko etortzatikan, eta kizuen moduan, Arkamurka Naturel Karteak holako dokumental hitzaldi saioak egin ditugu, eta jarraitzen dugu egiten urtean zehar. Gaurkoa dokumentala baino hitzaldi bat izango da, aldaketa klimatikoei buruz izango da, pilpilian daun gai bada. Orduan, okurritu zitzaigun, aditua dan norbait egartzea gai horretan, eta horretarako gomidatu dugu Unai Pascual, hau Gasteiztarra, baina hemen zarautzan badu lotura, ezko etortzen da honera, eta pixka bat kostaldean zer gertatzen da beste lekutan, da ondo ezautzen du. Eta, bere kurrikuluna oso zabala da, leku askotan egon da, eta zoz gehitu nahi dezu, gehien bada, guetorregia entzutea ikastea, eta gero bukaeran izango dezue aukera galderak egiteko, papera eta bolígrafo baldin bakazue apuntatzen galderak, gero ezaztutzeko galdera horiek, eta edukiko dezue aukera aditu baten gatikan bere iritzia eta datua baldin baditu erantzuteko egoki. Bestela, iritziak tan ditugu eta partekatu ditugu iritzi horiek. Besterik gabe, behar imango diotitzat, eta nahi badu bere burua bestera batea aurkeztu. Eskerrik asko, benetan bihotzez, zautza etortzeko gonbitea lusatzeagatik. Lehen komentatzen genuen, zirkuan bezala batzutan sentitzen ez, herri-zerri ez, alako hitzaldiak ematen, eta gero eta gehiago, eta gero eta eskari handiago daukagu Euskal Herrian, behintzat, munduan zerri biltzen gara, baina Euskal Herrian, hori herri-zerri, gai hau pilpilean dagoelako. Jadanik, gure egunerokotasun horretan, txertatuta dago klima aldaketaren gaia, teleberrietan, egunkarietan, eztabaidetan, baina hala eta guztiz ere, oraindik ezjakintasun maila handia da. Intuizioa garatzen ari gara, gizarte mailan, zerbait gertatzen ari dela, klima aldaketa jadanik hemen dagoela, heldu da, ez da hurrengo mendean gertatuko den zerbait, jadanik gertatzen ari dena, dan zerbait da, eta gainera azeleratzen ari dena, eta horretaz hitz egingo dugu. Orduan, nahi gustatzen zaidana da, pixkat, ez nuke esango nik medikuaren papera jolasen nahi dudanik, baina diagnostikoa badakigu zerbait gertatzen zaigunean, medikura joaten gara esateko zer gertatzen ari da, zer gertatzen ari zait. Gero, medikuak esan da, radiografiak eginda eta ekografiak eta dena delakoak, gero gure esku dago zer nahi deun egin, ez? Azkenean, medikuak edo, aholkuren bat botako igu, baina azkenean guk etxean hitz egiten ditu gauzak eta, ebakuntza bat nahi duan egin edo ez, hori ja gure erabakiaren esparrua da, eta klima aldaketarekin antzeko gauza bat gertatzen da. Uste dugu ezagutzen dugula ze gertatzen ari zaigun, baina diagnostiko zehatza edukitzea interesgarria da. Gero, gizarte, ez norbanako bezala, baina gizarte bezala, ze irten bide, ze erronka edo ze aukera dauden hausnartzeko eta horren arira, edo horren bueltan, erabakiak hartzeko, ez? Orduan klima aldaketa zitzen dugu. Ez dizuet emango txaba bat zer dan klima aldaketa, imaginatze denok dakigula. Klima aldaketa badagoela lotuta, hainbat gauzekin, adibidez, munduko temperatura mailaren igoera batekin, hori beroketa globala deitzen zaio. Eta beroketa bada sintoma bat. Bada, klima aldaketaren edo klima sistemaren mundu osoa, planeta dokan klima sistemaren desoreka bat gertatzen ari da, eta hori
neurtzeko modu bat bada, dakigunez, temperatura igotzen ari dela azimaldaketarengatik, dependita zenbat temperatura maila igotzen ari den, jakingo dugu desoreka hori, klima sistemaren desoreka handitzen ari den edo ez, areagotzen ari den edo ez. Eta hemen beti jartzen dut, adibide oso simple bat, karikatura bat izango alitz bezala. Gu eta medikoaren historiarekin jarraituko. Gure gorputzaren temperatura bataz bestekoa zein da, gutxi gora bera. Ondo gaudenean, 36 inguru, batzuk pixka gehiago, berago, baina hor, gizartearen bataz besteko temperatura hartuko bagenu ondo gaudenean, 36, hor inguruan, bezu. Ze gertatzen da 37 heltzen garenean, 37 bostea heltzen garenean. Azten igual pixka buruko mina edo zerbait ez, nabaritzen dugu. Sintomak azten gehan nabaritzen. Eta ze gertatzen da 38 terdira edo 39 heltzen garenean, ja parazetamola ezakizer eta 39 gora medikura seguro. Eta 40, ni te cuento. Bagoaz ambulategira, zuzenean ambulatzea ditu edo dena lakoa, ja. Baina ez da temperaturaren arazoa, da horrekin erlazionatzen dian hainbat sintoma dauzkagulako. Gure sistema, normalen orekan dagoen sistema oso komplexu bat, dela gure gorputza, desorekatzen hasten da. Hori modu bat, ulertzeko modu bat, klimarekin antzeko oso gertatzen da. Orduan beroketarena, temperatura gora doazela, ikusten ari gara, eta ze proiektatzen da, mendearen bukaerarako zenbat munduko temperatura zenbat handituko den bataz beste, eta horren, bataz bestearen kontzeptua interesgarria da, eta hori pixkat aztertuko dugu gaur. Baina gauza da, zergatik sortzen da beroketa efektua. Entzungo zenuten, gehienok, igual denok ez, baina badagoela zerbait ditzen dena, ingelesez ateatzen zait, baina negutegi efektua. Guk denok ezagutzen dugu zer dian negutegiak, invernaderoak gazteleraz. Plastikoz eginda daude normalean, edo kristalez, eguzkiaren energia sartzeko gaitasuna badauka sistema horrek, negutegiak, eta oso azkar berotzen da. Eta negutegi batetan gaudenean batez ere da, horrezen gara ez da 5 minutu egon, kriston bero egiten du, ez? Hor landare batzuentzat oso temperatura egokia da. Ze gertatzen da, iristen den eguzkitik iristen den energia pilo bat ez dela berriro atmosferara juten, barruan gelditzen da. Hori da negutegiak egiten duena, basikamente ez du gehiago egiten. Hori gertatzen da lur planetarekin ere bai. Guk zenbat eta erregai fosil gehiago erabili, edo hor sortzen ditugu hainbat gaz, normalean neurtzen dira CO2 deitzen den, esan molde horrekin, hori da karbono eta oxigeno molekula batzuk, CO2 sortzen dugu hori konbustio hori egiterakoan, erregai fosila, gasolina, gasai, katza, petrolearen derivatuak eta erabiltzen ditugunean, ez ditugu zailtzen, baino existitzen dira, ez ditugu ikusten, baino existitzen dira, eta guzti horiek metatzen dira bai atmosferan, bai itsasoan, ozeanoetan, eta bai ekosistemetan. Parte handi bat atmosferara dijoa. Eta horrek sortzen duena da, ikustezinaren kapa bat, atmosferan, mundu guztian. Eta horrek zer eragiten du? Eguzkiaren energia asko lur planeta rebotatzen duen denean berrio atmosferara joateko, beste lau mikroondas bat izango litzateke ezer bizirik izango lur planetan, ez gu, ez animaliak, ez landariak, ezer energi pilo bat berrio atmosferara bueltatzen da, rebotatzen du, baina, klaro, lehen rebotatzen zen hainbat energia hori, orain parte bat lurrean gelditzen da, negutegi efektu bat sortzen ari garelako. Orduan, klima aldaketaz hitz egiten dugunean, beroketa efektuaz, negutegi efektuaz hitz egiten dugu. Orduan, pixkat, pare bat kontzeptu intuitiboki ulertzeko. Azkenean, ze gertatzen da? Kapa hori, ikustezina dan kapa hori, negutegi efektua eragiten duen kapa hori, bada CO2 geruza bat. Baina ez da bakarrik CO2, badaude beste hainbat gas. Baina, CO2 hitz egingo dugu, normalean,
klima aldaketaren inguruan divulgatzen direnean berriak eta zeobiaz hitz egiten delako, eta badagoelako joera bat, eta zientzian ere bai, gas guzti horiek modu ekibalente batetan neurtzeko dena neurri berdinean, eta neurri edo adierazle hori da CO2 kantitatea. Orduan, CO2 hitz egingo dugu. Hemen ikusten dituzue, ikusiko dituzue, diapositiba batzuk ingelesez, beste batzuk euskeraz, bai? Baina, ingelesez baldin bakizu ere, lasai nik azalduko dizuet. Eta hainbat datu agertuko dira, ez gun etxerako, nahi zenbat datu eman dizkigun, lasai. Nahi nahi zuek ulertzea, baten, nahi baldin badapuntatu eta ez dut oso interesga eruditzen baldin bazaio, oso ondo. Baina bestela gelditu ideia orokorrekin, joerekin, bale? Bueno, hemen ikuste duzue Beatles, hori dira Beatlesak, ez dira Rolling Stones, hori dira Beatlesak. Zergatik jarri etorri. Uste nuelako, eta hau gertatzen zait herri askotan, etortzen den jende gehiena, horrelako hitzaldiak entzutera, 60 arteko, edo 55-etik, 65-era, 70 urte tarte horretan zaudetelako. Interesante, Gazteak ez datoz. Gazteak ez datoz horrelako hitzaldietara. Hemen atzera begiratzen baldin bazue, oso gazte gutxi batzu badira, baina gutxi. Gazteak badokate beste modu bat informatzeko. Hau da, gure belaunaldi edo zuen belaunaldien kultura da hitzaldiak entzutea, eta beste bada, gauzak aldatzen ari dira, hori natural da. Horregatik jarri dizuet, zuek, seguraski, 60. hamarkada oso ondo gogoratzen dizuet. Jun zaitezte oain mentalki garai horretara. Bai, nola bizi zineten, non bizi zineten, norekin bizi zineten, bai? Eta hemen ikusi marra gorri hau, ez? Ematen du mendira guazela, hemen nahiko lehun, nahiko lasa, eta errepente, izugarriz baldapa, bai? Eta 1960 urtean, hamarkada horretan, gutxi gora bera, hasten da aldapa hori oso handia izaten. Horrek, marra gorri horrek erakusten duena da, zenbat mundu mailan, ez arautzen, ez Euskal Herrian, ez Europan, mundu mailan, zenbat erregai fosil ari garen erretzen. Urtez urte. 19. mendearen bukaera erdikaldetik, eta gutxira bera, orain arte, 2020 urte arte gutxira bera. Ostras, hor zerbait interesgarri ikusi dugu, jadanik. 1960 hamarkadatik aurrera munduan, eta gu munduan bizi gea, ez gea oso bitxorraroak, ere guri ere halako gauza bat gertatu iztegun Euskal Herrian, hasten gea, zerbaitengatik, eta bain galdituko dizuet zer gertatu zen, gutxora marka horretan, hasten gea erregai fosil pilo bat erabiltzen. Gasolina, diesela, ikatza, petroleoen derivatua, gasa, baina izugarri pilo. Aurreko hamarkadekin edo hainbat urtekin alderatuta, egiturazko aldaketa bat ematen da munduan, munduaren ekonomian. Zer gertatzen da? Eta zuek esan, hau ez da klase magistral bat. Hemen denon artean pentsatu eta hausnartu eta konpartitu ditzazkegu ideiak. Zer iruditzen zaizue, hasten dela gertatzen garai horretatik aurrera. Mundu mailan, Euskal Herrian, gogoratuko zate, Euskal Herrian ze hasten da gertatzen garai horretan. Industria iraultza, hori aurreko mendean, 19. mendean gertatu zen. Horregatik, hasten gara beti industria iraultzaren garaian gutxi horrela gauzak neurtzen. Baina interesgarria horretara bueltatuko naiz, zergatik industria iraultza hain importantea da. Klima aldaketaren gai honetan. Zan dezue, industria? Kotxeak asko hasten dira produzitzen, ez da? Eta gero eta eskuragarriagoak dira, gero eta jende gehiago hasten da 600-a, ez da zer, 850, goatzen dira, ez? Zer gehiago, industria. Industrializazio prozesu oso azkar bat hasten da gertatzen mundu guztian ez, Afrikan ez, Asia gehienean ez, Txinan oraindik ez, Indian oraindik ez, hasten dira gauza gertatzen, ez esaten ez, baina batez ere nun? Estatu Batuetan, nun gehiago. Europan, nun gehiago. Japonen, ze koinzidentzia ez, herri aberatsenak
hasten dira, izugarrizko esprinta sortzen, garai horretan. Nondik gatoz? Zer gertatzen da hor, azken, 1980tik, baina pixka lehenago, hamarkada pare da lehenago, Bigarren Gerra Mundiala. Ekonomia hauek deusestatuta daude. Deusestatuta, bai? Eta guzti hori berpiztu behar da. Eta, bueno, industrializazio prozesu oso azkar bat sortzen hasten da, baina industrialikatzeko zer behar da? Energia. Energiarik gabe ez dago industriarik, ez dago ekoizterik. Eta energia hori zer da? Nondik dator energia hori? Erregai fosiletik. Petrolio izugarri piloa eta oso merkea, oso erraz da petrolea ateatzea lurretik, gasare bai, baina batez ere petrolioa. Gero, beste grafiko batzuk pasako izkizuet, pixkat historia ere txertatzeko gure buruan, orain Israel, Palestina, dena dago katramilatuta, klimaldaketarekin ere bai. Eta, hori ikusten dugu, nola izugarrizko aldapa. Honek ematen du, txindoki, ematen du, ez? Eta, aldi berean, hemen ikusten dugu nola marra urdin horretan, nola ikusten dugu atmosferan, ez ekosistemetan, edo itxasoan, edo ozeanetan, atmosferan, pilatzen hasten den karbono kantitatea. Lehen esan dugu, horrek sortzen zuela geruza hori, ez? Negutegi efektua sortzen zuena. Eta hor, ahaztu zenbakiak, bale? Ez liatu. Baina badakigu, hor hasten dela, poliki-poliki, karbonoaren, CO2aren konzentrazioa atmosferan handitzen. Eta hor, batez ere ikusi hemendik, eta gora. Azkenean, ari garena sortzen da negutegi efektu bat. Honengatik. Hemen gertatzen ari den, erregai fosilen guztiak eta azeleratu batengatik. Hori gertatzen da, 19. mendearen bukaratik, orain arte. Hori da, gutxi gora era, fotazo. Argazki honekin, gutxi gora badakigu munduan zer gertatu den oso modu simplean. Naranjito jarrieteko goratzeko, 82an, igual, gazteago dauden batzuk, igual goratuko dira, mundial bat egon zaren Espainian ezagizar. Hemen erakuste dizuet ere, azkeneko hamarkadetan, 60. hamarkadatik hona, zehor hasten gira gauza interesgarriak somatzen, erregai fosil kantitatea edo zenbat erabiltzen ari den, munduko leku ezberdin batzuetan, ez? Beltza da lehen ikusi duguna, orokorra, agregatua, mundu guztiaren batura, herri guztien batura. Ikusi Txinak, adibidez, 2000. urtetik hona ere, zen nolako jauzia ematen hasten den. Ikusi adibidez, Europa ikusten dugu, hasten dela gora egiten, gero gutxi gara hor mantentzen da, pixkatxo bat jaisten da, baina oraindik 1960. hamarkadetik gora. India, hori, 2000. urtetik aurrera hasten da gora igotzen, Estatu Batua, Europa baino gehiago. Eta orduan hemen, lehenengo gauza, zet datorkigu burura. Jode, txinoak, menkagoen. La ostra, Txina. Zer gertatzen ari da Txinarekin? Txina 1.000 milioi pertsona baino gehiago ere bizi dira, Txina ez bakarrik herrialde bat. Munduan, hainbat txino bizi dira, klaro, normalean. Jan behar dute, ekoiztu behar dute, hainbat gauza egite dituzte gu bezala, hori guztia batera, normala da, halako herrialde batek, hainbeste erregai fosilere erabiltzea. Eta munduko, badakizue, urtero, klima gailurrak egoten direla, eta herrialde guztien ordezkariak elkartzen dira, klima aldaketaren inguruan hitz egitea, eta irtenbide bat aurkitzen denez, irtenbide politikoaren bat, edo akordio politikoaren bat. Eta Estatu Batuak esan dute, eske Txinak zerbait egin behar du. Eta Txinak ez baldin badu egiten guk ez dugu egingo. Aurra hasten dira, movida geopolitikoak. Eta hori daude nahaztuta, beste hainbat geopolitika asko arazoekin, baina klima gailurretan ere horiek ateratzen dira. Txinak esango du, zuek, Europarrok, Estatu Batuarrok, eta hasi zineten erregai fosilak erretzen orain dela mende bat. Asako, eta gu orain dela 20 urte. Guri ez bota kulpa, bai?
Eta Indiak berdina esango du, hori ez da gure errua, zu ezeate, historikoki zu ezeate, Europarrak, zu ezeate erantzuleak. Eta hor badaude irakurketa ezberdinak. Hau da, argazki mota bat, jakiteko norari den gehiago kutsatzen, baina, klaro, historikoki ere agregatu beharko genituzke emisio guztiak. Eta hor erantzukizun historikoak ere, hau bada gai zai bat ere bai, zergatik. Egia da, zientzilariek orain dela hamarkada asko bazekiten klima aldaketa gertatzen hasten zela. Hau ez da azkeneko 20 urtetako gauza bat, ez da azkeneko 5, 10, 20, 30, askoz gehiago. Baina, hau ez zegoen politika munduan, hau ez zegoen barrieto, hau zientzilari batzuk bazekiten, oso matzen zuten, baina hau azten da, azkeneko 20 urtetan, edo 30 urtetan, herrialde guztiek bazekiten hau, zerrek gertatzen ari zela, baina, guazen beste gauza batzuei buruz hitz egitea eta guazen gure txiklea, gure ekonomi sistemaren hazkuntza ekonomikoa eta guazen mantentzea eta, helduko da momentua non gauza hori buruz hitz egin barko dugu, baina bitartean guazen bigarren mailako gauza bat izango balitz bezala bizitzea, eta klaro, orduan nondik hasi behar gara klima aldaketaren erantzukizun historikoa hitz egiten. Lehenengo zientzialariek jakin zuenetik hemen arazo bat dago, edo gizartea hasten denean ja konturatzen hemen arazo bat dago, edo noiztik. Zaila da, egia esan zaila da esatea, industria iraultzaletik, industria iraultza hasten denetik, hor Inglaterran hasten da, Inglaterra gero Estatu Batuak eta Europa trenbideak sortzen, ikatza erretzen, hasten garaia, hasten da ja munduko herrialde batzuk, hasten dira ja erregai fosilak erretzen, lehen ez bezala. Hortik hasi beharko ginateke zenbatzen edo kontutan hartzen norena den erantzukizun historikoa? Segurazki ez, garai horretan inork etzekin hau gertatu zitekenik. Orduan ere, kontutan hartu beharko genuke horrelako eztabaidetan erantzukizun historikoa nondik, ze urtetik edo ze garetik aurrera, ez? Baina, esan genezake, 1980 urtetik aurrera, nik esan gudu baietz. Lasai asko gainera. Ja, zientzilari, segiten zerbait gertatu zitekeela, klima aldaketaren inguruan, negutegi efektua dela eta... Baina hau da argazki bat, eta, Txina, eske Txinoa galditu behar ditu, eske Txinak jarraitzen baldin badugu bere dinamikarekin, ezagutzen biderik. Txinak gora eta gora baldin badua, 1.000 milioi pertsona eta gero. Baina Txina da egobea, Txinak erretzen du erregai fosil pilo bat erabiltzen ditu. Baina horietako asko dira, hainbat gauza ekoizteko edo produzitzeko guk kontsumitzen ditugunak. Orduan ere, norena da erantzukizuna? Txinoena? Gurea? Gauza da, hemen interpretazio ugari egon daitezke. Azken, nik zer esan nuke? Eta hau, gertatzen da klima gailur guztietan, esaten da nazio batuek badaukate printzipio bat. Erderaz, printzipio rektor. Negoziazio guztietan, esaten da, klima aldaketaren erantzukizuna partekatua da. Hori evidentzia da. Txina, gurea, denona. Baino, eta esaten bigarren parte honetan antor gauzarik garrantzitsuena. Baino ezberdindua. Ezberdindua da. Erantzukizun partekatua, baino ezberdindua. Eta hori da, klima aldaketa negoziazio guztietan dagoen printzipio bat. Eta hori apurtzeko puntuan egon ginen, klima aldaketaren ginen zaren munduan, Estatu Batua saiatu zelako forzatzen hirugarren munduko herrialdeak beraien erantzukizuna, partekatua izan da, Estatu Batuena edo Europarrena bezainbestekoa izatea onartzea. Noski, herrialde ez garatuek edo hirugarren mundua nahi dugun bezala deitu alditu herrialde txiroagoa dienak, esan zuten, ni pa Dios. Hori, printzipio hori puskatzen baldin bada, erantzukizun partekatua, baino ezberdinduaren printzipioa puskatu ezkero, adios, ja ez dago negoziazio gehiago. Maitik altxatu, eta gur benur. Eta hor egon da, eta hori da benetan, klima gailurretan ematen den oden gairik korapilatxuena. Hori nola antzematen da?
herri txiroagoak dienak, edo hirugarren munduak, esaten du, ez du, bai, onartzen dugu partekatua dela, bakarrik Txinaren, edo Indiaren, edo Brasilen, edo datuak besterik ez ditugu ikusi behar, baino behar dute laguntza. Zuek, zuen hazkuntza ekonomiko, luzeko hazkuntza ekonomikoagatik guri esaten digute, guri, Euskaldunoi, Europarroi, horregatik zaudetain ondo, eta munduare horregatik dago orain arazo honekin. Orduan zuek, erantzukizun badakazu ere guri laguntzeko. Nahi badin bezuegu gure etxeko lanak egitea eta gure emisioak murriztea lagundu, eta lagundu nola? Ekonomikoki, finantzieroki, teknologikoki, eta bar guzti bat. Eta hor zentratzen dira negoziazio gehiena, gaur egun, bai? Orduan urtez urte, normalean, abendu inguruan, klima gailurra daude, eta ja pixka eta ulertuta, hainbat gauza ere ulertu izango dituzue negoziazio hauen inguruan. Baina guazen beste argazki batetara, beste argazki interesgarri batetara. Elefantearena ez. Hau jarri dut, hau da, ez jaz egoratzen Afrikako elefantea edo Asiakoa den. Afrikakoa, ez da? Haundienak, ze badira elefante espezie ezberdinak. Haundiena Afrikarrak direla uste, bai? Marrazkia dakate, orduan izango da, ez da? Gutxi gora bera, elefante heldu batek 5 tona inguru pisatzen du. Gutxi gora bera, bataz beste, gutxi gora bera. Horrekin gelditu, bale? Zergatik esatizuetan. Bain bat datu ematen ditugulako, zenbat tona emititzen ditugu Euskal Herrian ez dakizer pertsonakiko, eta zer dira, zer da 8 tona, biztanleko 8 tona emititzea urtero, zer da hori? Bueno, imaginatu, elefante terdi bat. Hori da. Eta, por cierto, hori da Euskal Herriko batazbesteko biztanleak emititzen duena. 8 koma piko tona urtero bakoitzak. Ez herri bat, ez herrialde bat, ez provintzia bat, pertsona bakoitzak. Bueno, gazak pisatzen du? Bai, pisatzen du. Pisatzen du, eta pisatu daiteke, bai? Eta gure erregai fosilak erabiltzen dugunean, kotxez mugitzen garenean, edo gure fabrikek eta ekonomiaren esparru guztiak daude lotuta erregai fosilei, bai? Euskal Herrian erabiltzen du energia 90% baino gehiago energia fosiletatik dator. Ez dut bakarrik esaten elektrizitatea, energia guztia, mugitzeko ni orain etorri nez nire kotxean. Baina eske kotxe hori produzitzeko ere industriak behar du energia, eta bar. Eta guzti, Euskal Herrian erabiltzen ekonomia mugitzeko, gizarte hau bizirauteko gure ekonomia, batazbesteko ekonomia ongizate maila horrekin, 8,8 tona CO2 emititzen ditugu urtero. Gaur egun, horren dela urte batzu gutxiago. Eta hori da CO2-ren hazkuntzaren historia. Horregatik jarriet, gogoratu, elefante bat, 5 tona. Horrein guazen ikustea pertsona bakoitzeko, zen nire hori interesatzen zait. Neri berentzait Txinak pilo bat emitetzen duen. Neri interesatzen dena, txinatar batazbesteko bat alderatzea nerekin. Denok berdinak izan barberako munduan. Eskubide antzekoa izan barberako denuke emititzeko, ez? Azkenean mundua denona da, hemen gaude, atmosfera denon buruen gainean dago. Hemen ikuste duzu orain beste argazki mota bat. Estatu Batua da munduan 16,6 tona CO2 emititzen duen herrialde bat, pertsonekiko, per capita, eta gero alderatu dezakegu, Rusiarekin, Japonekin, Txina, bira non dagoen Txina. Txina ez da hor rankinga lehenetako bat. Dago gurekin, Europarekin. Txina, eske Txina! Eske Txinoak ez. Eske Europa ere bai, Europarrok ere bai. Hau da munduko batazbestekoa, India eta bat. Orduan, hori ikustezu ez, zenbat elefanteren baliokide botatzen dugu pisuan, botatzen dugu atmosferara ez. Munduko biztanle ezberdinak, herri ezberdinetan bizigarriak. Hori bada beste irakurketa bat. Orduan, gai guztiekin bezala, klima aldaketarekin oso gai konplexua dena, depende zer eta horreko jartzen ditugun,
arazoa modu batera o bestera interpretatzen dugu. Claro, eta horrek badauka deribada bat, depende nik nola definitzen dut arazoa, irtenbideak ezberdinak izango dira. Hori oso importantea, gai guztiekin, baina klima aldaketarekin ere bai. Erpin asko dauzkalako eta irakurketa mota asko daude, bai? Eta nik uste hor gardentasun bat behar dugula eta ez dago klima aldaketaren gaia ulertzeko modu bakarra, hainbat modu daude. Eta pieza ezberdinak jarri baritugu puzlean eta, eta horrekin, pixkat diagnostiko zehatzago bat lortuko genuke eta horrela agian irtenbide ezberdin batzu argituko dituzke. Orduan, mundua berotzen ari da. Bai? Beroketa efektu bat dago. Hemen badaki norbaitek garai preindustrialetik, hau da, industria irautza gertatzen hasi zenetik orain arte bataz beste mundua zema berotu den, mundua zenen azalera, gure lurra azalera, ez nagutze egiten ozeanoetaz, lurra azaleraz. Zema berotu den, norbaitek badak irakurri du edo okurritzen zaio, pentsatu ezak, edo intuzioren badakan, zema berotu ote dan, berotu da, Baina zenbat? Gradu bat baino gehiago. Gradu bat baino gehiago. 1,2, hor gaude ez. 2015ean Pariseko akordioa izan zen, klima aldaketaren agian akordiorik esanguratsuena famatuena behintzat, guretzat, batez ere, Sidrinentzat, kaioa hauen inguruan irakurtzen. Pariseko akordioak zer zioen? Lortu zen mundu mailan akordio politiko bat, politiko ez zen akordioa, eta erabaki zen, herri guztien artean, esatea, ez genula nahi, ez dugula nahi, munduan gradu terditik, langa horretatik gehiago pasa. Edo, asko jota 2 gradu. Baina, benetan, izugarrizko esfortzua jarri behar ditugula 1,5ko langa hori ez pasatzeko. 1,5 graduaren beroketaren langa hori ez pasatzeko. Hori da, gaur egun daukagun akordioa. Eta horren inguruan, ari dira politika klima eta hainbat gauza gertatzen. Hori da, daukagun langa, hori da simboloa, ez? Nola bai. Dagoeneko, aurten, pasadugu 1,5 gradutako langa. Baina pasadugu momentu oso konkretuetan. Egun batzuetan, aste batzuetan, normalen hau neurtzen da urte guztian zehar daukagun temperatura hartu, batazbesteko batekin, eta 1,1 edo 1,2 edo industria irautza hasi zenetik, non gauden, langa horretan. Ematen du, eta orain badaukagu El Niño efektua, eta beste hainbat efektu klimatiko, direla, ez dutela zer ikusirik klima aldaketarekin, hau dira ziklikoki gertatzen, naturalki gertatzen diren fenomeno klimatiko batzuk, nun beroketa bat ematen den. Claro, El Niño efektua gehi klima aldaketa, horrek sortzen du, segurazki ja, aurten, urrengo urtean, 1,5 gradua, bataz beste urtean pasatzea. Horrek ez esan nahi, hemendik 3 urtetara berriro pixkat jaistea. Baina tendentzia bada, 1,1, 1,2, 1,5, 1,4, hortik guaz. Eta 1,5 gradutako langa ematen du, behintzat, ez zintzilariak diote, 10 urteren buruan, seguro pasako deula. Hau da, Pariseko akordioa ez degula beteko, hemendik urte oso gutxitara, berrietan agertuko da. Ez dugu lortu. Eta orduan zer? Ez dugu lortu. Orduan zer? Hori da, galderaz, zein godeu? Segi. Pinu kaldau eta arbola kaldau. Ez, baino, zein godeu, etxera jun... Oxigeno egiteko. Baina zein godeu, etxera jun... Etxera jun eta negarregin. Ez dugu lortu. Mierda, jode, ze munduan bizik gan. Jode, ja. Esan dena da, ez abreina 1,5ko langa pasa edo 1,6 edo 1,7 edo 1,8. Ez que 0,1 gradutako diferentzia bat gogoratu hau ez dela baizik eta sintoma bat, termometroa jartzea bezala. Hau ez da, pixa bero gehiago kamista jartzen dut edo beste arropa bat erosten dut. Ez da hori, hau da adierazle bat, sintoma bat. Badakigu,
adibidez, 1,5 gradutatik 2 pasa ezkero, eta bakarrik 0,5 gradutako diferentzia bat, guk ez hori ez genuke nabarituko gure bizitza normalean, baino bataz beste hori gertatu ezkero, hori badagoela lotuta hainbat muturreko fenomenoekin. Uholdeak, suteak, lehorteak, eta hori da importantena. Ez hain importantea, nik temperatura hartzen duenean, dan 37,7 edo 38. Hori ez hain importantea. Importantea nire gorputzak nola erantzuten duen. Zer daukat nik barruan, zer desoreka sortzen nahi zait. Eta nik hori pixkatu lertzeko, gaixorik nagoen edo ez, egiten duena da, horrela egin, termometroa jarri, eta hori da niretzat modu oso simple bat jakiteko zer gertatzen ari zaidan. Baina barruan gertatzen, osea, nire sistema biofisikoaren desoreka hori nik ez dut oso ondo ulertzen. Hori gertatzen zegu. Zergatik emango dira uholdea gehiago, lehorte gehiago, bero bolada, gero eta intensoagoak eta maizagoak, eta temperatura igotzen ari, ez da temperatura igotzen ari delako, baizik, temperaturak dio, edo badago erlazionatuta gertatuko diren hainbat mutur efektuekin. Eta orduan pixkat hori konturatu gara, ez dela bakarrik, temperatura pixkat igoko da. Hori ez da asuntoa. Hori da neurtzeko modu bat, neurtzeko denok ulertzeko modu simple bat, da termometroaren bezala. Jakin behar dugu, 0,1 gradutako igoera txiki, ematen duen igoera txiki hori, ez da igoera txiki bat, hori badagoela lotuta gero eta muturrezko fenomeno maizago, intensoagoekin. Eta hemen badago beste gauza bat, eta pixka luzatzen nahi nez, gauza bat erakutsi nahi dizuet, baina ere oso importante iruditzen zait, gaina pandemia batetik gatoz. Horren izan zeman txapa ez dizuet emango, zergatik pandemia dago lotuta klima aldaketarekin, bioniztasunaren galderarekin, hori izan daiteke beste hitzaldi oso interesgarri bat. Baina zer ikasi genuen pandemian, gauza asko ikasi genituen. Gero asko astu ditugu ere, baina badago gauza bat, iaia guztiok edo askok epidemiologo bihurtu ginen. Egunero teleberrian azten zian esaten, zegoen parametro bat, uzet R ditzen ziotera, ja ez dut ondo goratzen, igual hemen norri goratuko da. Zan, batetik gora dagoen edo ez. Eta batetik gora baldin bat zegoen, Dios, que viene kurba. Eta batetik bere baldin bat zegoen, pandemia kontrolatzen ari galera, ari ginela ematen zuen. Hori da, epidemiologian eredu matematiko batzuk, eta hor badauzkate parametro batzu zertako. Parametro horrek egiten zuena, zan, ulertaraztea, edo pixkat ulertzea, virusaren edapena nola eta ze azelerazorekin gertatzen ari zen. Eta guk, gure buru oso jakintxo hauetan, eta guk oso espezie jakintxoa, hori uste dugu behintzat, razionalak eta bar, sapiensak, asko pentsatzen dugu eta oso jakintxoa gara. Normalean, etorkizunera proiektatzen ditugun gauzak, zuek, guk, nik, gure herrian, gure etxean, gure familian, gure bizit modu normalean, beti proiektatzen ditugu modu linealean. Horren dela 10 urte hau gertatu baldin bazen, horren dela 5 urte hau gertatu baldin bazan, eta horren hau gertatu baldin bada, hemendik 5 urtetara hartzen ditugu hori, ze gertatu zen, eta marra bat, bezala irudikatzen du gure buruan, esateko noruntz goaz, etorkizuna noruntz da, ez? Eta begiratzen du horrela, ez? Horrela, gainera, angulo honetan, etorkizuna. Ez du horrela egiten. Ez du horrela egiten, etorkizunaz. Da gauza oso psikologiko bat. Eta hor arazo bat daukagu. Ze horrelako fenomenoak, pandemia bat, virusan baten edapena, ez da inoiz lineala. Horatzen zaret, nola bat zeuden kurbak, horrela. Kurba gora, gero bera, gora, ez? Eta modu esponentzialean edatzen zen virusa. Ez naturan, bizitzan, dinamika gehienak ez dira linealak. Eta asko esponentzialak dira. Eta esponentzialak dira biderkatzen diren gauzak, ez dira gehitzen, biderkatzen direnak. Eta biderkaketa bat jartzen dugunean gure aritmetikan, gauzak eskuetatik ihes egiteko joera dago. Oso kontrolatzeko zailak dira.
Linealtasunak esaten du, bi, gehi bi, baina biderbi, edo ja jartzen du, berrek eta jartzen baitugu, ja esponentzialtasuna da oso argia, ez? Hori gertatzen da naturaren hainbat fenomenokin, eta klima aldaketarekin ere bai, horregatik esaten aldaketa txiki bat temperaturan, ez du esan nahi, linealki gauzak, muturreko fenomenoak, uholdeak, lehorteak eta ere, antzeko moduan igoko direla, ez, esponentzialki hasten dira. Eta hori da, normalean gizakioi ulertzea, eta ez bakarrik ulertzea, igual ulertu ezakegu baino, barneratzea, idei hori barneratzea, eta behin barneratuta gure ekintzak aldatzea, hori asko kostatzen zaigu. Orduan, zergatik txapa guzti hau, klima aldaketaren efektuak esponentzialak direlako ere. Horren dela 10 urte gertatzen ari zena, horren dela 40 urte, 30, ez da efektuak ez ditugun aberituko modu linealean. Bat-bateko efektuak ikusiko ditugu, hori da fenomeno emergenteak, inoiz pentsatzen ez genuena, derrepente, pum, gertatzen da. Virus bat, pandemia bat gertatu zaigu. Nola da posible? Horrelako fenomeno, oraindik ondo ezagutzen ez ditugun gauza asko eta zientzilariok ez ditugu gauza asko oraindik ulertzen. Ematen dugu dena ingenieroa garela eta dena kontrolatzen dugula superondo. Jakinta, jedinaren gainean gaude ez gertatu daiteken, ez barkatu. Gauza asko ondo ulertzen dugu, baina beste gauza batzuk oraindik eza. Ulertzen dugu klima aldaketaren jatorria, ze gertatzen ari den, ze gertatu daiteken, baina hori horrela izan da ere, sistema komplexue badauzkate propietate emergenteak. Hau da, bat-batean, ulertzen ez genituen gauzak edo espero ez genituen gauzak gertatu daiteke. Eta horren aurrean, egokitu gara. Horren aurrean, erantzun bat eman behar dugu. Pandemiarekin hori gertatu zen, ez? Eta mundua gelditu zen, eta egia da, munduak, erakusi zigun, badaukala aukera nahi izan eskero, eta almena nahi izan eskero, oso azkar, eta modu koordinatuan, gauzak nahi ondo egiteko. Zut esango gauza guztiak ondo egin zirenik, baina izan genuen krisia pandemiaren izan zen izugarria. Osasun krisia, zainketaren krisia, ekonomi krisia gertatu dena, eta urte pare bat gertatu gero, normalitatera bueltatu gara. Normalitateren asuntoa ere beste gauza da. Baina, mundua berotzen ari da, oso azkar modu azeleratuan, eta horren emaitza edo efektuak esponentzialak dira. Hori da, ulertu behar dugun zerbait. Linealtasuna ezabatu zuen burutik, eta esponentzialtasunaren etorkizunara igual behiratu behar dugu horrela, edo horrela, depende, ona edo txarra den, baina horrela, iaia inoiz. Kontzertu bat jarriko izuet, 3-4 minutu, irauten du bakarrik. Oso polita. Estatu Batuetan, Minnesotako unibertsitatean, orain dela urte batzuk, musika irakasle batek oso ideia polita izan zuen. Izan zuen, nik nire artearekin nola erakutsi diezaioke gizarteari klima aldaketari buruzko zerbait, musikarekin. Eta egin dezaket. 4 instrumentorekin saiatu zen erakusten nola munduaren parte ezberdinak ari diren berotzen ritmo ezberdin batetan. Modu ezberdin batetan. Edo importante da ulertzea, beti esaten dugu munduko temperatura, batazbesteko munduko temperatura 1,5, batazbestekoa. Badakigu batazbestekoa erabiltzen dugunean, horren atzean, hainbat gauza daudela. Batazbesteko errenta Euskal Herrian zein da? Urteko batazbesteko errenta, asmatuko, ez dakit zein den, 20.000 euro, ez dakit, 25.000, 30.000, ez dakit. Hori batazbestekoa, baina jun zaitez Euskal Herriko leku ezberdinetara, eta hori ikusiko ez du nola berain errenta oso ezberdina den, ez? Gauzak oso ezberdinak dira. Batazbesteko bat ideia erabiltzen dugunean gauza asko uste ditugu alfonbraren azpian. Mundua batazbeste berotzen ari da, baina badago gauza oso importante bat, jakin behar dena, leku guztiak ez direla ari modu berdinean berotzen. Leku batzu ari dira azkarrago berotzen, gehiago berotzen, beste leku batzu, baina baina nola da posible? Lurra oso sistema komplexua da. Badaukagu Sahara, badaukagu Australia, badaukagu Euskal Herria, eta Euskal Herrian badakigu, mikroklimak daude, ere bai,
Ez da berdina, ni Arabako Gorbeiako Magalean bizi naiz, eta hor daukagun eguraldia eta bataz bestekoak eta ez da kaseri guzirik hemen kostaldean dagoenarekin, eta bar beste bat. Hau da, sistema klimatikoa oso komplexua eta lurra bera, planeta, oso heterogenoa da. Orduan, logikoa da pentsatzea, beroketa ez dela gertatzen ari leku guztietan modu homogeneoan, eta beraz, ere bai, muturreko efektuak leku ezberdinetan ezberdinak izango direla. Bai? Osea, hemen, bai, denok gaude itxasuntzi berdinean, deitzen da lur planeta, baina depende itxasuntzia non zauden kokatuta, suerte gehiago edo okerrago izango. Bueno, ba hemen ikusiko ditugu lau mutil, ez dago neskarik, kontzertu honetan, eta hor goikoa zuen ezkerrean dagoena, hori, interpretatuko du, biolontxeloarekin, txeloa ez da oso, notak dira horrela, grabeak edo, ba, gutxi gora, Ekuadorraren inguruan ze temperatura egiten duen eta nola jungo den aldatzen. Vale? Eta gero beste, ba, hor eskubian dakarzutena, ba, latitudate erdikoak, ba, gutxi gora, gu gauden lekuan, hortik Siberiara gutxi gora bera, Europan franja hori munduan, ez? Gero, hor dagoen ezkerrean behian, ja, latitude altuak, ba, Siberiatik gora, segurazki, edo herri nordikoak eta horrela, eta gero artikoa, artikoa oso berezia da, bai? Sistema oso berezia da. Eta zein dute, ba, joko dute kontzertu bat, eta urtez urte hor, urtea ikusiko ezue, urte bat, hor, 2014 agertzen da ez, ikusiko ezue, nola, bakoitzak pieza berdinari dira jotzen elkarrekin, pieza bat, laurak, kuarteto bat. Baina denbora pasa ala, urteak aurrera junala, bakoitzak joko du oktaba ezberdinetan, hau da, noten, nola ditzen da, euskaraz nola ez da, agudoagoa den edo ez, edo grabegoa den, hori ikusiko ez duen, zema eta agudoagoa izan nota, edo musika, zen nahi du gehiago erotzen ari dela. Orduan, konzentratu behar zarete, oso musika polita da, nahi bezue bi aldiz jarri ezakegu, oso motza da. Igual lehenengoa, tximaz, entzun eta ikusi hori, bai, nabaritzen ez gertatzen ari dela, musika aldatzen ari dela, agudo gehiago daude, baina norrari da agudo gehiago egiten da, nortzuk ez, bai? Hori da nik nahi duana zuek ikustea. Eta nire bezu, digarren aldian, ja, segurazi ikusiko ez du asko zere argiago. Aber, soinuak ondo funtzionatzen digun, hau da kasue internetean, nire bezu, pasako zue testeka, lagunei pasatzeko eta niri asko gustatzen zen. Bueno, jarriko et. Prest! Barkatu. Mutil bakoitzaren gainean, badago termometro bat. Eta hori da, munduaren lurralde horren inguruko bataz besteko temperatura. Orduan ez da bakarrik entzungo ez zutela notak edo altuagoak edo grabeagoak, baizik eta ere, bisualki ere ikusiko ez zuen, nola temperatura, bataz besteko temperaturak munduko lau eremu horietan ere ari diren aldatzen urteak aurrera junala. Eta 1891 urtean hasten gara. Zergatik? Industrialantza. 19. mendearen erdia bukaeratik orain arte. Horrenik ez duzu aldaketa gehiago somatu ez, lasai. Etorriko da.